Gaur jarduketa judizial baimendu bat egin da udal bulegoetan, abian den ikerketa baten esparruan. Getxoko udala erabateko lankidentzan ari da eta horretan jarraituko du gardentasun osoz. Erantzunkizun instituzionalagatik eta prozedurarekiko errespetuagatik, gainera jardunen sekretupean dago, ez gara xehetasunetan edo balorazioetan sartuko. Hori esan da, bi kontu argi azaldu nahi ditut. Lehenik eta behin, gaur egun udalak ez du inolako ziurtasunik espediente honetan irregulartasunik egon denik. Ohiko kontrolekin izapidetu da eta teknikari eskudunek berrikusi dute eta dagozkion txostenak ditu legezkotasun esparruaren barruan. Bigarrenik, ikerketaren emaitzak egiaztatzen badu irregulartasunik egon direla edo edozein jarduera publiko gidatu behar duten printzipio etikoak urratu direla, udal honek irmotasun osoz jokatuko du eta dagozkion neurriak hartuko ditu.